Hemen dator Jaizkibel-Ulia kostaldea ikertzen 2025ko edizioa. Naturaz, zientziaz eta herritarren ekintzaz betetako udazkena datorkigu. Jaizkibel eta Uliak kontserbazio bereziko eremu izendatuak biodibertsitate paregabea dute. Ubarroi motodunetik hasita, Erentzingo paramudra misteriotsuetaraino. 6 jardunaldi gure kala emblematikoenak deskubritzeko eta haiek babesteko. El 20 de septiembre visitamos la salvaje Cala Erentzin junto a Ecolimpieza Ciudadana. Kaixo, kaixo! Irailaren 21ean Hartzu kala erreziklatu-birziklatuko taldekoek ez dugu galduko. Beraz, laizter arte. Irailaren 28ean Alabortza kala bisitatuko dugu, Pasaiako badiaren babesean dagoena. Urriaren 5ean, Subrailer taldearekin Murgita kala ezkutua bisitatuko dugu. Ulia mendiko kala bakarra. Azaroaren 8ean Azabalatza kala itsaso hondakinez beterikoa. Ecolimpieza Ciudadanak parte hartuko dugu. Kaixo, azaroaren 23ean Juroz Daire zentroa eta Taemnai elkartearekin Asturiaga kala ezagutuko dugu, conocida como Cala de los Frailes. Os esperamos! Egun batez, zientzialari izan, kontserbazioan lagundu eta gure kostaldearen magia bizi ezazu. Kaletan ikusiko dugu elkar.